Hori, hori, epa! Euskradea beratzan, baina numorea zagai, guta gure... Aspaldiko grabazioa zan entzune duguna, eta horrekin batera konturatu be egin barik jaialdiaren azken txapan sartu gara. Azken partaideen txanda dalako ondoren. Hirukote bat izango dugu hemen eta honepe familiakoak dira. Ibon eta Xabier Zabale anaiak askoitiarrak dira. Xabierrek epelarrerekin ikasi eban soinua joten eta Ibonek panderoa berriz euren aita Luis Zabalerekin. Txapelketa askotan aritu ziren alkarrekin eta datu bat aitatzearren esan, 1985ean Euskadi Irratiak antolatutako pieza barrien txapelketan, sari bikoitza lortu ebela, dobletea eginez, fandango eta trikitisarik onenak eurenak izan zirelako. Xabier Zabale gaur egun trikitisa irakasle lanetan eritzen da, eta kupela talde ezagunean soinua joten dau. Lourdes Alkorta Azpeitiarrak barriz, Xakabirekin ikasi ban soinua jotzen. Gaztetatik hasi zen ara eta ona bere soinua hartu eta Aitor anaia alboan ebala erromeriak eskaintzen be. Txapelketetan behartu ban parte, tartean pieza barrien txapelketan. Eta azkenengo urtetan Euskal Herriko Trikitixa elkarteak kaleratutako Favorez eta Geure Kolkotik diskoetan parte hartu dau, bai soinuarekin eta baita panderoarekin be, Aitor anaiarekin eta Xabier Zabale senarrarekin. Bera Trikitixa irakasle da gaur egun. Beste baripa, hirukote aurrera, Zabale anaiak eta Lourdes Alkorta.